eta neska bati musu bat ematen dionena irabazten du. Ba, ados. Ondo da, zerrendanetan neska politen izenak idatziko ditugu, bale? Nire ustez hau bai. Ni hau nuke eta gero gehitu aldizkiogu zenbakiak eta hori kendu eta politagoa geratuko da, zuk zer uste duzu? Lasterketaren irabazlea Leon! Vamos! Ezekiel! Gauza bat, zer moduz egunen banen geratzen gara, baina nobio bezala. Zer? Betu, ondatu etxe. A ver, venga. Ospa, venga. Osea, lo metieron, cierra. Bueno, motivo, pues apustuko dut zerrenda eta bukatuko dugu tonteria honekin zain. Txorrada bai.